Badakizu non dauen Gaztelumendi? Gaztelumendi bizizan gizon zahar bat. Iketza egiten zeuena. Badakizu ezelan egiten zan iketza? Basora joaten zan, hori gizona, eta ebaiten zituzen, egurren zelakoa, arbolak, magoa, aretsa, artea, orduen pinurik esan egon. Aretsa, artea eta magoa egon zan. Eta are gizonak egiten zeuen, egurre egiten zeuen, eta bere astoa gazonatzen zeuen basarrire egurre, eta baserrien aurrean, zu egote jotzen, egurre. Eta egurre hori astiro erretan zan, astiro, eta gero, batz bihurtuten zan, eta iketzaz bihurtuten zan. Eta horregaz iketzagaz,